Ez duzu astirik Ordiziako azokan erosketak egiteko? Asteazkenetan Ordiziako azokara joan ezin bazara, Delikatu zentroak egingo dizu erosketa. Zuk nahi dituzun produktuen aukeraketa egin, eta zerrenda Delikatu zentrora emailez bidali edo bertara eraman. Guk asteazken goizean erosketa egin, eta arratsaldean jaso ahal izango duzu Delikatu zentroan bertan. Dagoeneko ez duzu aitzakiarik Ordiziko azokako produktu ez gozatzeko. Gogoratu, ni ere azokara.